Bueno, ariketa honetan ikusten dugu daukagula zatika definitutako funtzio bat, bai? Eta zatika definitutako funtzio hau definituta dago 0tik batera x berbi funtzioaren bidez eta batetik bira ax gehi bi funtzioaren bidez, bai? Hau izango litzateke parabola bat, bai? Bigarren mailako funtzio polinomikoa eta hau zuzen bat, lehenengo mailako funtzio polinomikoa. Eta ikusten dugu puntu konfliktiboa izango litzatekela x berdin bat puntua. Bueno, orduan, galdetzen digute lehenengo galderan. Aurkitu a parametroaren balioa fx funtzioa x berdin bat puntuan jarraitua izateko. Beno, jarraitua izan behar bada funtzioa x berdin bat puntuan, hau da, puntu konfliktiboan, horrek esan nahi du puntu konfliktiboaren albolimiteak gauza bera eman behar dutela. Orduan, egingo duguna, izango da, kalkulatuko ditugu, funtzioaren albolimiteak puntu konfliktiboan. X batera hurbiltzen denean eskerretik eta batera hurbiltzen garenean eskumatik, bai? Orduan begira. Eskerretik hurbiltzen baldin bagara batera, zer esan nahi du horrek? Bat baino pixka bat txikiagoak izango direla hor alboan dauden balioak. Beraz, kokatuko ginateke goiko funtzio honetan. Balioak daudenean 0 eta bat artean. Orduan, funtzioa izango litzateke x berbi. Beraz, x berbi honetan ordezkatzen baldin badugu bat balioa, emango digu bat berbi bat. Eta batera hurbiltzen garenean eskumatik, bat baino pixka bat handiagoak izango lirateke balioak eta orduan kokatu beharko ginateke beko ekuazio honetan, bai? Balioak daudenean bat eta biren artean. Orduan ordezkatzen baldin badugu x dagoen lekuan bat, geratzen zaigu a bider bat gehi bi, bai? Edo, a gehi bi, bai? Orduan buruketak esaten digu, irakurri daigun berriro ere buruketa, esaten du, aurkitua parametroaren balioa fx funtzioa x berdin bat puntuan jarraitua izateko. Bueno, orduan, jarraitua izan behar bada, lehen esan dugun bezala, albolimiteak gauza bera eman behar dute. Orduan, zer egin dezakegu? Albolimiteak bardin du. Orduan, jartzen dugu, a gehi bi berdin bat, hau da bete behar dan baldintza jarraia izateko, eta orduan hemendik ebazten dugu, haren balioa izan behar dela minus bat. Beraz, kalkulatu dugu haren balioa, funtzioa jarraitua izan daiten x berdin bat puntuan. Goazen orain, bigarren galdera erantzutera hurrengo diapositiban. Bigarren galdera honetan eskatzen digute funtzioaren adierazpen grafikoa egitea a berdin bi kasuan. Bueno, horrek esan nahi du, funtzioan ulertu behar dugula, haren balioa izango dela bi. Orduan, hemen egin duguna izan da funtzioa berri datzi, bai? X berbi dagoen lekuan, x berbi geratzen da, baina hemen ax gehi bi egon beharrean, oraingoan izango dugu 2x gehi bi, bale? Bueno, orduan, funtzio hau irudikatzeko kontuan izan behar dugu, alde batetik, marraztu behar dugula parabola bat 0 eta bat balioen artean, hau da, hemen zati honetan, parabola hori irudikatu beharko dugu, eta bat eta bi artean, zuzen hau, 2x gehi bi, bai? Orduan, eremuak ondo desberdintzeko puntu honek egin ditut, bai? Ez daukate beste, ez dira beharrezkoak, baina, nik hemen egin ditut, argi izan daigun, nondik nora irudikatu behar dugun funtzio bakoitza. Orduan, hasiko gara lehenengoarekin, x berbi funtzioa, bai? 0 eta bat artean. Orduan, x berbi funtzioa, lehen esan dugun bezala, izango litzateke parabola bat. Eta parabola bat denez, egingo dugun lehenengo gauza izango da, bere erpina kalkulatu. Orduan, erpinaren kalkula egiteko, minus b zati bia formula erabiltzen dugu. Eta, kasu honetan ikusten dozue, b koefizienterik ez dugula, ez? Parabola honetan daukagun koefiziente bakarra izango litzateke a, bat izango litzatekela, bai? Orduan, b dagoen lekuan 0 jartzen dugu, 0 zati bi bider bat, 0. Orduan, x berdin 0an daukagu parabola honen erpina. Baina erpinaren puntu osoa behar dugunez, ordezkatuko dugu funtzioan ikusteko zein izango litzateken iren balioa. Eta ematen du 0 berbi 0. Beraz, parabola honen erpina egongo litzateke 0, 0 puntuan. Orduan, jarraitzen dugu. Parabola bat denez, berriro ere, erpinaren alboetan dauden puntua kalkulatu behar ditugu. Beti egiten duguna izaten da, erpinaren eskuman eta eskerrean dauden puntuak hartu, baina kasu honetan, bakarrik eskuman daudenak hartuko ditugu. Ze parabola hau irudikatu behar dugu bakarrik 0 eta bat artean. Orduan, hartuko ditut adibidez, 0,5 eta bat balioak. Ordezkatuko ditut hemen, 0,5 eta bat, jarriko dut hemen, eta begira. 0,5 berbi izango litzateke 0,25. Eta bat berbi bat ematen du. Orduan,
0,5 gutxi gora bera hemendik dagoena. Eta 0,25 hemendik puntu hau izango genduan. Eta bat puntua izango litzateke hemen puntu hau, bai? Orduan, 3 puntu hauek lotzen baditugu, momentu bat, horrela. Izango genduan, gure marraztu behar dugun parabolaren zatia, bai? Hori da. Vale, orduan, orain urrengo funtzioarekin goaz, 2x gehi 2 funtzioa. Irudikatu behar dugu bat eta bi artean, bai? Orduan, jartzen dugu 2x gehi 2, eta funtzio hau zuzen bat danez, balio taula batekin nahikoa izango litzateke. Eta balio taula honetan 2 puntu kalkulatzeagaz nahikoa ere bai? Zeintzuk dira kalkulatuko ditugun 2 puntu horiek? Bat eta bi artean dauden edozein 2 puntu izan daitezke, baina, nik hartuko ditut bat eta 2 puntuak. Horrela, grafikoan puntu konfliktiboak kokatuta izango dut, eta definizio eremuaren goiko muturra ere bai. Honek dira puntu garrantzitsuak eta grafikoan ondo kokatuta egotea garrantzitsua da. Orduan, bat eta bi hartuko ditugu. Bat ordezkatzen baldin badugu, 2 bider bat 2 gehi 2 lau, eta bi ordezkatzen baldin badugu, 2 bider 2 lau gehi 2 sei. Beraz, bat lau puntua izango genduan, bat lau puntua izango litzateke puntu zuria, eta, identifikatuko dut hemen, bere koordenadak eman jarrita utziko ditut, eta 2 sei puntua egongo litzateke hemendik, eta hau izango litzateke puntu beltza, barne dagoelako. Orduan, gutxi gora bera, izango litzateke zuzen hau. Nahiko txarto atera zait, momentu bat, saiatuko nazo beto egiten, baina zuzenki garik nagoenez, zertxo baito beto. Orduan hau izango litzateke fx funtzioa. Eta aurrengo diapositiban azkenengo galdera, funtzioaren azalera x ardatzarekiko. Irakurriko dugu 3. galdera. Esaten du, kalkulatu funtzioak eta ox absisa ardatzak mugatutako eskualdearen azalera a berdin bi kasuan. A berdin bi kasuan baldin bagaude, horrek esan nahi du lehen egin dugun grafikoa erabili dezakegula. Ze bigarren puntuan, irudikatu dugunean funtzioa, a berdin bi kasua zan, orduan, kasu berdinen jarritzen dugu. Fenomeno. Orduan, zein da funtzio honek x ardatzarekiko sortzen duen eremua? Bi zatitan egongo litzateke definituta eremu hori. Alde batetik izango genduan, zati hau, eremu hau, lehenengo funtzioak sortzen duen eremu hau, x berbi funtzioa, eta gero beste alde batetik izango genduan, 2x gehi 2 funtzioak sortzen duen eremu hau, x ardatzarekiko. Orduan, zelan egingo dugu azalera totalaren kalkulua? Lehenengo eta behin kalkulatuko dugu lehenengo zati honen azalera, gero kalkulatuko dugu bigarren zati honen azalera, eta orduan azkenean egingo duguna azalera totala kalkulatzeko izango da lehenengo zatiaren azalera gehi bigarren zatiaren azalera. Gorriz margostuta dagoen azalera hau kalkulatzeko hemen egin beharko duguna izango da planteatu integral mugatu bat, funtzio honen integral mugatu bat 0 eta 1 balioen artean. Orduan jarriko dugu. A bat azalera izango litzateke x berbi funtzioaren integral mugatua 0 eta 1 artean. Orduan jartzen dugu horrela, x berbiren integral mugagabea izango litzateke x berriru zati iru, eta kalkulatu behar dugu 0 eta 1 artean. Horrek esan nahi du, ordezkatu behar dugula bat, ordezkatu behar dugu 0 eta bien arteko kenketa eginez. Eta honek emango leuke bat zati iru. Bat zati iru unitate karratu. Orduan, ezagutzen dugu ja, lehenengo zati honen azalera. Izango litzateke bat zati iru. Momentu bat, jarriko dut hemen behan, eta orain kalkulatuko dugu bigarren zatiaren azalera. Orduan, bigarren zatiaren azalera egiteko, integral mugatu bat ere kalkulatuko dugu, bat eta bi artean, azalera hau bat eta bi artean dagoelako, bat eta bi balioen artean, baina oraingoan erabiliko dugun funtzioa izango da 2x gehi 2. Orduan, jartzen dugu 2x gehi 2 dx. Orduan, 2x gehi 2 funtzioaren integral mugagabea izango litzateke x berbi gehi 2x. Hau dana bat eta bi balioen artean. Orduan, orain egin behar duguna da
ordezkatu. Bi ordezkatzen dugu, bat ordezkatzen dugu eta bien arteko kenketa egiten dugu. Bueno, bi ordezkatzen baldin badugu, bi berbi lau, gehi lau, 8. Ken, bat, gehi bi, 3, hau da, ken 3. Beraz, 5. Bai? Orduan, bigarren zati honen azalera izango litzateke 5 unitate karratu. Orduan, orain egin behar duguna da, bean ordezkatuko dugu, A2 azalera izango litzateke 5, eta orduan egiten dugu bi hauen arteko batuketa. Eta batuketa honek ematen du 16 eren. Beraz, 16 eren izango litzateke funtzio honek x ardatzarekiko sortzen duen eremuaren azalera totala. Eta bukatu dugu, ariketa.